Ik Asiren eskutik, hasi ez ziren non edo non bideo podcasta. Hasiera eta heziketa gaiak izpide gurasoentzat. Kaixo guztioi eta ongi etorri non edo non bideo podcastaren atal berri honetara. Udan gaude, umeak oporretan daude dagoeneko, eta etxe askotan plana izaten da umeek egun batzuk udalekuetan pasatzea. Gaur, gai horixe izango dugu izpide, udalekuak, eta horretarako Maite Asensio. Ezteneko koordinatzaile orokorra dugu gurekin, kaixo Maite? Kaixo lat. Zer moduz? Ondo, lanpetuta, baino ondo. Bai, garai honetan horixe tokatzen zaizue, ezta? Hori da, bai, udaberria izaten dugu nahiko lanpetua edo, hautaketak eta antolaketa lanak izan da, eta orain dena martxan jarrita jarraipenak egiten. Ederki. Hala ere tartetxo bat egin diguzu lan guzti horren erdian, beraz eskerrik asko hemen izateagatik. Zuei. Ertz asko dituzte udalekuek eta izango dugu zer hitz egin gai horri buruz ere, baina gure solasaldiari ekin aurretik Mikel Urrutikoetxea pilotariak egin dizun galdera bat entzungo dugu. Non edo non entzun dut udalekuetara joatea onuragarria dela umeentzat. Zein onura eskaintzen die umei halako testuinguru batek? Bueno, udalekuak dira nire ustez aske sentitzeko espazioak eta aurren garapen orokorrean, integralean eragina handia dutenak. Onura asko izaten dituzte, ezta? Atal zehatzetan edo ere bai. Adibidez, autonomia irabazten dutela, ezta, udalekuetan? Bai, garapenea zitzaiten dugunean, da garapen integrala aipatu dudan hortatikan, aurren garapen fisiko, emozional, sozialai, danai eragiten dio ez, eta tartean, bauzkagu ezaugarri pila bat, eta udaleku itxiak izan daitezke ez, batez ere aurren autonomian eragin handia dutenak. Udaleku itxiak bere izten ditut azkenen elkarbizitza batera doazelako, etxetik urrun doaz, eta bertan askotan etxean laguntzakin egiten dituzten gauzak bakarrik egin beharko dituztelako. Bakarrik egin behar dituzte, baina lagun berri pila batek inguratuta, ez? Zeren hori ere bada beste ezaugarri batez, lagun berriak egiten dituztela, jendea ezagutzen duten, nolabait beraien konfort egoera horretatik ateratzen dira, ez? Bai, konfort eta ezain konfort egoratik ateratzen dira, ez? Nik uste udalekoak ematen dutela aukera. Urtean zehar dauzkagun lagunekin udalekoetara goaz, eta bertan, bereiekin lagun berriak egiten ditugu, sozializazioa, beste herri bateko aurre edo gazteak ezagutzen ditugu, lagun talde berriak, eta horrek ematen die ere aukera beste rol batzuk hartzeko, ez? Betiko lagun taldean bakoitzak askotan rolak oso banatuta dauzka dagoeneko, eta udalekuetara goaz, ingurune berri bat, jende berria, horrek ematen die ere aukera, ez? Beste aur bat erakusteko. Barruan deno dauzkagu, ez? Rol desberdinak lantzeko edo garatzeko aukera, eta udalekuek ere nik uste lagun berri eta inguru berri horrek ematen diela aukera beste zerbait lantzeko. Bai, ez? Testu ingurua aldatuta nolabait beste modu batera kokatzeko aukera, ez? Hori da, bai, izan daiteke ez, adibide bat jartzegatikan, igual kiroletan edo aintzalea ez dan aur bat, udalekuak eskaintzen dituzten dinamikak normalen hortik nahiko urrun daudenez, badauka beste protagonismo eta lidergo bat hartzeko aukera ematen dio udalekuak ez, eta egunerokoan lantzen dituzten beste dinamika horiek ematen ez diena. Beste ezaugarrietako bat ere adibidez izango litzateke elkarbizitza, ezta? Elkarbizitzak garrantzia handia duela udalekuetan. Hoi da, udalekutan ikasten dezuna da, jende pila batekin bizitzen eta norberan ezaugarriak eta norberan inguru guztia errespetatzen, ez? Pasatzen geha udalekutan, 2-4 pertsonekin bizitzetik, baten 50 pertsonako talde batean bizitzea, eta horrek sortzen ditu, egoera deserosoak akaso batzutan, eta beste batzutan, moldatzen ikaste hori, bai. Gauak etxetik kanpo pasatzeak ere, izaten du bere pixua. Gauak dia beti momentu sentsiblena edo esango genukena, ez? Iluntasunak eta, ez, isiltasun horrek ere, batzutan aur batzungan
pisu handia izaten du, eta hori kudeatzen ikastea ere garrantzitsua da, baina bueno, nik uste hezitzaileek orokorren mimo handiz, lantzen dutela momentu hoi, azkenen landuta egoten da, afal ondoren gaubela ondoren abestia, dinamika desberdinak edo prozesu desberdinak pixkanaka taldea ere lasaitzen juteko, eta lotarako prozesu hoi pixkanaka iten juteko, eta egia da, gehienek ere etxetik urrun daudenaren sentsazioa momentu hortan izaten dutela, momentu delikatua izaten dela, baina aurre egiten dutenean, eta udaleku batzutan, aste bat 10 egun berdin du, egun batzuk pasatzen dituztenean, gero bereien autoestimuako oso ona da, jakitea bakarrik jakin deta hau egiten, eta honi aurre egiten, naiz eta momentu batzutan, ez naizen guztiz ere oso sentitu. Bai, den gora berekin, baina hezitzaileak ere horretarako prestatuta daude, egoera horiek aurre ikusita daude, ezta, eta zuk esaten zenuena, goxiotasunez eta mimo handiz egiten diote aurre momentu horri. Bai, hizkuntza ez formalen azkenen ematen du gauzak programatzen direla programatzeagatikan, eta ez da, denak dauka zergati bat atzean, eta gauak ere badauka lanketa bat atzean, eta gaua iristen deneako hezitzaile guztik badakite, nola landu behar duten egoera hoi. Otorduak izaten dira baita ere, ez? Beste horrelako... Bai, nik uste dut, gaur egungo aurreta gazteak gerazeta ohituko daudere bai etxetik kanpo, jangelatan eta jatea, eta orduan prozesu hori akaso ez da, indesberdina beraientzat, gero delikatua izango da ere, udaleku bakoitzak dauzkan irizpideen baitan. Udaleku baten irizpidea balin bada, edo bai plateran dakazuna jan egin behar da, seguruna momentu zail gehiago sortuko dira, eta udalekoak kudeatzen duen elkartean irizpidea balin bada probatzeakin nahikoa da, ez dezatela gozea pasa, baina pixka bat laguntza eman, eta egoera hori beste modu bateak kudeatzea, batzut askotan ez da zaila izango. Hala ere, ez dakit, nik uste gaur egun egoera horiek ez diala inarrotzak, eta janarian gaia izan daitekela arriskutsuagoa, igual nerabeen artean, ez jate horren atzen zer da hon landu beharko genukelako edo aztertu beharko litzatekelako. Eta guzti horiekin batera ere, ezin dugu alde batera utzi hizkuntzaren erabileraren gaia, ezta? Euskararen erabilera sustatzeko lekua ere badira udalekuak, ume askorentzat gainera, tira agian egunerokoan ezin dute 24 ordutan euskaraz bizi, baina udalekuetan euskaraz bizi dira 24 orduz, ezta? Hoi da, bai. Euskaraz bizi dira edo euskaraz bizitzeko bidea jartzen zaie udalekutan, baina hor nik uste garrantzitsuna dela, pasatzen duten denbora hori bizipen positiboz osatuta baldin badao, ez? Euskaraz gozatzen badute udaleku horietan, euskaraz lagunak egiten baldin badituzte, eta hasieratik bereien arteko harremana euskaraz sortzen bada, horrek etorkizuneko hiztunak sortzeko laguntza handia ematen du, ez? Eta azkenen etortzen zaizkigu guri behintzat aurpila bat, beraiek naiz eta eskoletan euskaraz ikasi ingurune erdaldun bat badute, edo familian ez badaki inork euskaraz, hitzeiteko ohiturak ez dituzten aurrak izaten dira askotan, eta baten aurkitzen dute mundu euskaldun bat, ez dakite akademikotikan kanpo ere ez, gozamenetik, ondo pasatzetik, lagunak egin, dena positiboa duen hizkuntza bat ezagutzen dute, eta gaur ate batzuk behintzat irikitzen dizkiogu euskerari. Eta erreferentziak, euskarazko referentziak, ez, musika, hainbat jolas, hainbat jarduera, ez da, dena euskaraz egiten da, eta horrek ere pixu handia du, ez? Batez ere gaur egun dituzten erreferentzia kulturaletako asko eta asko erderetatik datozelako. Hoi da, ezinbestekoa da, esan nahi dut. Hezitzaileek euskeraz egin eta aurrak euskeraz egiteko dauzkaten tresna edo estrategia aparte,
ingurune oso bat zaindu behar da. Zaindu behar dugu udalekuan dagoen etortza zaigun autobus gidaria euskalduna izatea, zaindu behar dugu ekintza iteragoa zen lekuan bertako arduraduna edo gidaria izango dana euskalduna izatea, eta zaindu behar dugu noski ekosistema guztia, musika eta mate zaizkien erreferente guztiak edo erreferentzi guztiak edo dauzkagun material guztiak ere udalekuan, bestela alperrik aigea, ez? Esatea, ez, euskeraz bizi daiteke, euskeraz eta gero ingurune erdaldun bat aurkezten badiegu, alferrik aigea, ez? Orduan, dena zaindu behar da, eta gaina oso garrantzitsua da, nik zitzaiei formazioak eta mateizkietenen beti izaten diet, oso garrantzitsua da erreferente anitzak eskaintzea, ez? Batzutan akaso, euskerakin lotutako musika jartze horretan, leku batzutan jartzen die trikitixa edo folkloreatikan gertugo dagoen musika hoi edo folkloretikan gertugo dauden ekintzak egiten dituzte, ez? Eta horiek ondo daude. Baina beste munduan hitz bat ere erakutsi behar diegu, gurekin dagoen aurre edo nerabeai edo gazteai, ez dakit beste musika mota bat gustatzen baldin bazaio, musika mota hori ere euskeraz baduela erakustea gure lana da. Eta euskeraz musika hori eskaintzea udalekuan zehar, gure lana da, gero bereek referente horiek hartu eta udalekutatik kanpo musika hori entzuteko aukera izan dezaten. Tira, ipatu dugu, onura asko dituzte udalekuek, baina guraso asko zalantzan egoten dira, ezta? Akaso lagun gehienak badoa zelako, eta gureak igual junbarko luke, edo igual animatuko genuke udalekutara joatera, baina ez dugu prest ikusten gauak etxetik kanpo pasatzeko, edo akaso guraso gara, prestez gaudenak, ezta? Horrelakoak ere gertatuko dira. Denetik gertatzen da. Nik uste oso garrantzitsua dela prest eote, hoi klabea da. Azkenen gurasoak dira aurra hoberen ezagutzen dutenak, eta bereek dakite aurra momentu egokin daun udaleku batzuta juteko edo ez joteko. Da bere lagunak jutea ez da arrazoia, zure aurra udalekutara joateko. Izan daiteke lagungarria, bakarrik ez jutea, baina ez da arrazoia. Orduan etxean nik uste ondo hausnartu beharreko gaia dela. Gero, ala ere aur bat edo gazte bat udalekuan ez badao eroso eta etxera joan nahi badugukin ez daukagu aukera, ez daukagu arazoik aurroi etxera bidaltzeko. Zeiru hitz zaigu guretzako garrantzitsua dela, beak eukitzea esperientzia hon bat eta jakitea, ez bana ondo etxea joteko aukera daukat, orduan urrengo urten berriro saiatuko, naiz? Ez? Azkenen hortik hartu behar da, saiatu zea, ondo egon da, gauza batzuk gustatu zaizkizu, bestatzuk ezain beste, baina aurten ez da zure momentua, gurasoei deitu, eta hurrengo urtetan, errepikatu nahi duen momentun, eukiko du lasaitasun bat, jakiten, bueltatzea daukala etxea, ez? Nik uste hoi dala mai gainen jarri bardana. Aurra balin bada eskatzen nahi zaiguna eta guk zalantza balin badazkagu, zalantza horiek gureak ote diren, edo benetan aurra ezagutzen degulako dan, hori, hausnartu beharreko gaia, nik uste aurra perrez balin bada, nik ere animatuko nuke, aurra eskatzen ari balin bada, joan da diek. Ez badego oso prestie ikusten, beti daude udaleku motzak, ez daukau aurra 15 eguneko udaleku eta bitali beharrik lehenengo aldiz, probatu ezagun 4-5 eguneko udaleku motz baten, eta esperientziak erakutsiko digu urrengo urten, noaino iritsi daitekeen, edo zer nahi duen, ez? Baina nik uste aurra pres balin badao, muga gurasoek ezin dutela jarri, egia da, ni ere ama naiz eta nire aurrak lehenengo aldiz jundianen, eta oraindik juten dianen, utxune hori etxen. Hori beti gelditzen da, hori saihestezina da. Hori da. Baina jakin behar deuna da, gure utxune hori ere kudeatzen, ez? Etxean utzi duen utxune hori kudeatzen, eta balioa ematen bizitzen nahi dan esperientzia horri. Ezin ditugu kate motzean lotu gure beldurrengatik, ez? Edo gure ezintasunengatik, ez? Bai, eta nik ustet gaur egun udalekuetan jende oso jantzia da, hola, ikasia, esperientzia handikoa, eta inun ez deula, arazoik eukiko, ez dakit, aurra, ezin denengatik itzein noski, baino, nik uste esperientzia horiek bizitzen gure aurrei utzin behar digula, ze azkenen hasieran esan dugun bezala aurren garapenean eragin oso positiboa du udaleku batek, eta bere bizipenetan, eta nik oraindik gogoratzea ditut aurru bezala bizi izan ditun udaleku guztik esango nuke, eta nire zitzaiak izan zianak ere gogon ditut, eta netzako nik nahi izan duet nire semek hoi bizitzea adibidez,
Eta gero, batekin funtzionatu eta besteakin ezain beste. Bueno, denak ezkea berdinak, ez? Izakerak horrere pisu handia du. Hoi da, baina nik uste eskaini beharreko gauza badala. Eta zer eragin izan dezakete udalekuek aurrengan eta nerabengan hainbat balio edo kontrabalio elikatzeko, sustatzeko? Nik hasieran esan dut, ez, udalekua azkenen da ekosistema txiki bat, ez? Hor aurra juten da, eta, elkarte bakoitzak jakingo du, ez, udalekoak ze balio, ze helburu lantzeko erabiltzen duen, baina nik ustet, parte hartzea, ez daude, aurreta gazteak adibidez ez daude ohituta, ez? Beraien parte hartzea eskatzea, parte hartzen duten beste egitasmotan, ez eskoletan, eskolaz kanpoko jarduera pilatetan, ez? Hartzaile bakarrik izaten dira, ez? Momentu askotan. Eta gure udalekutan behintzat parte hartzen dute, ez, egitasmoan, geroztako iskorrago gehiago, ez, pixkanaka jutezea lantzen, baina, beraiek parte izatea erabakiak hartzen dituztenak, gaur zer egingo dugu, edo bihar zer egingo dugu, guk asanblea batzuk egiten ditugu 2 egunez behin, bereekin erabaketzen dira gauza batzuk, bereek egiten dituzte ekarpenak, horta ez daude ohituta, orduan nik uste oso interesgarria dela, beraien ahotsa entzuten dela. Jakitea adibidez, beraien arteko harremanetan, bizikidetza, ez dakit, azkenen lehen autonomia zitzein dugu, baina baita ere ez, maleta bat hartu, eta berei prestatu, maletan kudeatu egunero erropak, daude aurrak udalekuko lehenengo egunetikan, ez behiezu jarraipena egiten igual azkeneko egunen erropa berdinakin jarraitzen dutenak, baina hori ere kudeatzen ikasten dute, ez? Jarraipena egiten zaieta ikasten dute, balio pila bat. Ez nik uste, dala ikasketa prozesu oso intentsoa, 24 orduz, eta egun gutxi batzuz, baina oso eraginkorra. Jarduera eta ekintza asko izaten dira udalekuetan, ezta? Denak antolatuak egoten dira, zuek aisialdi hezitzailea deitzen diozue. Ze ezaugarri eukitzen dituzte hezitzaileak diren jarduera horiek? Azkenen guk udaleku horiei jartzen dizkiegu helburu jakin batzuk lortu nahi ditugunak beraiekin. Ingurumenarekiko errespetua, hizkuntza ohituretan eragitea, autonomia lantzea, prozesuetan ikastea, guk adiez, ni oso garrantzitsu iritsi zaite gure ikuspegitikan ez, modu artistikoa lantzen dugunez, atal artistikoa lantzen dugunez, guk inoiz ez diguingo etxe baten maketa eman eta hau egin behar dezu, baizik eta guk emango diogu materiala eta prozesu bat ingo dute, eta emaitza ez zaigu inporta, emaitza ez diogu inoiz garrantzia ematen, prozesua ez, prozesu hortan ikasteai. Eta hoi gauza guztikin, ez, autonomia garatzen dugu, ez esaten zer egin behar duten, baizik eta berei uzten bidea egiten, eta ondoan hezitzaile bat dago, jakinda zel buru dauzkagun udaleku horretan, bide lagun, ez? Eta bide lagun, behar duen horretan laguntzen, baina ondoan beak bidea bakarrikin dezan, ez? Baina iten ditugune, lehen ere ipatu, iten ditugune ekintza guztik daukate arrazoi bat, ez da hezitzaileek pentsatu dutelako, gaur daukat gogoa ez dakiz zer egiteko, ez, daude neurtuta momentuak, daude udalekuaren hasiera, erdia eta bukaera, denak dauka zentzu bat, egunan hasiera, erdikoa eta bukaera, horrek ere badauka esan nahi bat, ez, orduan, iten ditugun dinamika guzti daude antolatuta, bai intentsitate aldetik, bai lasaitasuna edo, ez, ze momentutan iten nahi gehan, lasaitasuna edo aktibogoa izatea, eta gero ekintza guztik daukate, nire helburua baldin bada hizkuntza ohituretan eragitea, noski erabiliko ditut hizkuntzakin asko komunikatzea eskatzen duten dinamikak. Edo nire helburua baldin bada ingurumena, denak sartzen dituzula, baina ingo ez, ibilaldi bat, eta bertan landuko dugu, ez dakiz zer, denak dauka arrazoi bat, ez dira egiten jolasak egiteagatik. Dena oso ongi pentsatuta, egituratuta dago, ezta? Bai, eta gero dauzkan jolas dinamika guzti horiek adierazle batzuk dauzkate, eta hezitzaileek nertzen dute adierazle horien bitartez, aurretik jarri ditugun helburu horiek bete diren, edo ez diren bete, eta bete baldin badia, zen neurritan bete dian. Beraz, hortan hezitzaileen prestakuntza gakoa da.
Ze garrantzi hartzen du hezitzaileen prestakuntzak? Hezitzaien prestakuntza da ezinbestekoa, eta oso garrantzitsua. Ni askotan gertatu izan zait, ingurun berta deitu ez, guraso batek deitu, eta esan, eske udaran hezitzaile bezala lanen nahi du, baina ez du begirale ikastaroa egin nahi, ze haizu erizaintza ikasten nahi da, eta gero ez dio balioko ezertako. Ez? Eta horrako uste asko daude. Eta, klaro, guk titulu gabeak ez ditugu hartzen. Egia, udaleku itxiran, udaleku irikitan, esango nuke, 98 dela titulo duna, eta 2 ez bali bada begirale titulo duna, da hezkuntzan inguruko beste titulo badaukalako. Baina, jende asko behar izaten dugu, eta zailtasunak izaten ditugu batzutan lortzeko, baina, ia beti lortzen ditugu. Eta formazio hortan azkenen, jasotzen dutena, aurre eragingo die azkenen. Hezitzaile horiek dira aurren eredu zuzenak, eta ez balima daude ondo prestatuta eredu txarrak eman ditzazkegu. Hoi hasteko, ez? Eta ez balima daude prestatuta, ez dakite lehen esan degun hori egiten, ez dakite jolas baten bitartez helburu batzuk lortzen. Orduan bai ingo lituzketela jolasak egiteagatik zaintza zerbitzu bat izango litzateke. Ez eziketa, ez? Baina, aldi beren nik uste pertsona bezala, ez da guk ematen diteulako, baina pertsona bezala ere, olako formazio bat jasotzeak, oso aberasgarria da, ez? Claro, laguntzen dizut pila bat bizitzan ere, kokatzen jakiten gauza askotan, arlo asko lantzen dira, erakusteko modua ez, eta hezkuntza formalekoa, ohituta gauden nik klase magistral bat emanetazuk jaso. Ez? Azkenen gure saiok izaten dira hausnartzeko, taldeak hausnartzeko iritziak entzuteko taldean hitzak dira, eta iritzi desberdina dauzkagu, eta bertatikan ere asko ikasten dezu, gero, zuk pertsona bezala, udalekutan, eta udalekutatik kanpo, jende guzti horrekin elkar bizitza badaukazu egunerokon, ez? Eta horiek ere entzuten jakin behar dugu, da nik uste oso ikastaroa berazgarria dela, eta, eta beharrezkoa. Ez genuke ulertuko tituloi gabeko irakasle bat. Nik uste hezkuntza ez formalen ere, ezin dela ulertu, tituloi gabeko hezitzaile bat, noski tituluak ez dizula dena ematen, esperientziak ematen du, zure baliabideen ehuneko handi bat ere. Bai, baina oinarri bat izatea oso garrantzitsua da, ez? Hoi da, bai, eta nun baitetik abitu behar da, eta orduan, ateratzen abitzezea titulo bat izatetik, etika estaroitetikan. Egia da gaur egun, Euskal Herri nez, erkidegoan hemen baukagula titulu ateratzeko dekretu bat, asko zehazten duna, ikastaroak ze formatu duki behar duen, ez? Da 50 ordu teoriko dia, ezin da online eman, badauzka ezaugarri pila bat, eta Espainiar estatuan aurkitzen dituzte, titulo horren izen berdina dituzten beste ikastaro batzuk online, asteburu baten itekoak, eta jende asko etortzen nahi zaigula titulazio horiekin. Guk ez ditugu berdin baloratzen. Ze ikusten duguna da erkidegoan, edo Nafarroan, edo iparraldekoan ere ordu asko dira, eta pixka bat ezagutzen dugu edukia zein dan, bertan ikasi dutenak ez beste ezagutza bat jaso dutela. Eta gainea, eziak izan direla Euskal Herriko errealitatean, guretzako oso garrantzitsua da. Hoi da, azkenen lehen esan dugu hezitzaile bezala gure lana dela ere bai, hizkuntzaz aparte beste inguru guzti bat eskaintzea euskaraz edo euskaratik, eta bertan formatua izateak hori ere eskaintzen du, ez? Orduan, titulado dunak izatea da oso garrantzitsua, baina bertan titulatuak nik uste azpimarratu beharrekoa dela, ze asko daude online atera deteztakinun, eta ez dut esan nahi online dena da nik txarra, baina oso ordu gutxitan, oso denbora gutxin, titulokin etortzen dianak. Gero, umei dagokienez, ez da, eguneroko bizitzan eskura dituzten gauza asko ez dituzte ukitzen udalekuetan, ez? Izan pantailak, dirurik ez dute, goxokirik eta ere ez da izaten. Nola hartzen dute aldaketa hori? Ez dute falta motatzen. Ez. Ez, nik uste dela gehiago aurretik jakite hoi. Aurretik bai pentsatzen dutela, pantaila gabe, edo telefonoi gabe, edo tablet gabe, edo... zeluze ingo zaiten, eta gero ez dia konturature
iten, ez dira konturatu ere egiten. Gure udalekuetan ez daukate hoi, eta gure udalekuetan ez daukate goxokirik, bueno, ja gaztetxoak dianak batzutan eukitzen dute aukera, diru pixka bat eraman, baina gero ez kudatzen dute noiz gastatu, eta nola gastatu edo behintzat neurria ematen ez. Baina bai, ez dute denboraik izaten gauza horiek faltan botatzeko. Denbora guztin daude bereien intereseko gauzak iten, eta ez daude ez da momentu baten aspertuta. Orduan, aspertuta ez daude momentun ez dute faltan botatzen. Ez pantaiaik ez, goxokik ez, dirua ez. Lehen aipatu dugu baita ere ez da, elkarbizitzak ze garrantzi duen, lagun berriak egiten dituztela, lagun berriak egiten dituzte, hezitzaileak ere beraientzat jende berria izaten dira, harremanak daude etengabe erdigunean, ez da? Bai, eta harremanak zaintzea oso garrantzitsua da. Hau da, guken lehenengo neurria hartzen duguna da, zu lagunekin baldin bazoaz, lagunekin, 10 talde bat baldin badi joa udalekuta, askotan geratzaigula talde handik etortzen dianen, taldeetan banatzen ditugu, baina ez dugu inor bakarrik ikusten. Hau da, nire 2-3 lagun eukiko ditut taldean, baina beste 8 izango dira ezagutzen ez duten jendea, ez? Eta orduan, horrek bai bultzatzen du pixkat harremanak itea, antolatzen dian dinamikak, hezitzaileak beti daude behatzen, ez? Aurra arratsalden bakarrik egonda eta zergatik. Eta, beak eta egiten da, eta laguntza behar badu, lagundu egiten zaio. Eta, bai, harremanak etengabe ez, 24 orduz, eta lehenengo egunen batzukin, bigarrengon bestekin, hirugarrengon, gure helburua beti izaten da talde izaera bat lantzea, ez? Talde handi horretan, denak parte sentitzea, baina bakoitza beretik, ez? Eta bakoitza bere izaera eta ekarpenekin. Eta orduan garrantzitsu iritsa zaigu talde izaera hori lantzea eta harreman horiek lantzea, baina pertsonari, bakoitzari garrantzia emanez eta bere espazioa emanez, ez? Ematen du talde izaera landu nahi dugu, baina pertsona da erdian, ez? Eta orduan pertsona hori ahaztu gabe. Eta bere beharrak, nahiak asetzeko helburuakin. Lehen ere aipatu dugu, ez da? Zenbait balio lantzeko baliagarri diala udalekoak. Gaur egungo gizarte inertziak hausteko ere tresna izan daitezke? Bai, nik uste gaur egungo inertzia horiek hausteko espazioa dala aisialdia orokorren. Aisialdia antolatua edo aisialdi hezitzailea, esango genukena orokorren. Eta batez ere udalekoak esan dugun egoera elkarbizitza horrengatik, ez? Askotan daudelako aterpe baten mendin puntan, eta ez dutelako harremanik edukitzen hortik kanpo dagoen munduarekin. Baina egia da, inertzia horiek astebetez 10 edo 15 egunez mozten direla, eta gero nik pentsatu nahi dut hor zerbait. Arrasto bat uzten duela horrek, ez? Bai, nik uste baietz. Nik uste baietz eta lortzen dela kasu gehienetan, ez beti, noski. Baina bai, ez, erlojun menpe bizigea udalekutan, ez, eskez daude inertzia, hainbeste gauza ez, eta batez ere nik izango nuke gaur egun bizigea laulako jendarte kompetitibo batean, ez, nun askotan oso txikitatikan gurasoek aurrak eskolatkan poko jarduratan apuntatzen dituzte, zerbait egiteko, baina ez zerbait egiteagatik, ez? Helburu jakin batzukin, ez? Bagoaz pixkanaka. Etorkizunerako prestatzea, ez? Da, etorkizuneko kurrikulum hori osatzen. 3 urte dauzkatenetikan kurrikulumeako egin ez dakiz zer ondo etorriko zaio, ez ditut aipatuko, baina deno dakizkigun gauza horiek, ez? Eta gaina horrobenak izan behar dugu. Eta oso gizarte kompetitibo batean, ez? Lehia hor dago, arlo pila batetan, eta udalekuak justu eskaintzaigu espazio bat, horrek guztiakin, ez, puskatzeko eta esateko, hemen ez da leiaik, gure jolasak ez dia lehiakorrak, guztiz kontrakoa, prozesua ematen diogu garrantzia, ez bukaerako emaitzai, gozamenari ematen diogu, hau da, ondo pasa dezu, bai, hori izan helburua. Nire helburua etzan, zuk, ez dakit, altxorraren bila bat ite, altxorra lehen abiatzea, baizik eta altxorra bilatzen zoazen tarte horretan, zer ikasten dezun, lagunekin izan dituzun bizipen horiek, jarrera horiek lantzea, ez? Eta prozesu guzti horretan ondo pasatzea. Zer gero,
denok konpartituko dugu altxorroi, izan lehenengoa iristen edo izan azkena iristen, ez? Hoi, jolas mota horietan, da gero beste jolas mota pila bat, ez da ona ez lehenengo, ez azken, ez ezer, dala, jolastea ondo pasatzeko. Beste helburik ez duna, ez? Eta orduan, lehia gelditzen da alde batea. Eta nik uste, adibidez, hoi dala, ez? Inertzia eta gehien puskatzen den inertzia, presio igabe, lasaitasunez, aberasgarria. Goxo, ez da, lehen ere esan dezu, ez? Zaintza hori badago, baina beti ere ondo antolatutako ekintzen bidez. Eta bada, ez, udalekoak badira nolabait, bizitzarako ikasketa eta prestaketa intentsibo bat, ez? Bai, umeentzat. Bai, eta nik askotan esaten detena da, hoi udalekuk edo aisialdiko egitasmotan, ez, elkar bizitza hoi bizi izan dutenak, gero etorkizunen talde lanen hobeto moldatuko dira, ez? Badauzkatela izango dituztela ezaugarri berezi batzuk. Egia zure bizitzan aste bat bakarrik jumalin bazea udalekutan, karo aldaketa hainbestekoa ez dela izango, ez? Baina aisialdian inguruan asko mugitzen dian aurreta gaztek pentsatu nahi dut badauzkatela gero ezaugarri berezi batzuk, ez? Zakit. Elkar ulertzeko gaitasuna handigoa, errespetatzeko, laguntzeko, talde lanean aritzeko, hoi dena lantzen da nahi gabe ere, ez? Eta nik uste hoi ematen dutela udalekuek. Oso ongi Maite, mila esker gaur gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuri. Eta zuei ere mila esker tartetxo gurekin partekatzeagatik. Hurrengoan ere, non edo non hemen izango gaituzue.